Ariketa honen enuntziatua erakurrita gero, ikusten dugu egoera da ondoki irudian adierazten duguna. Hau da, ontzi baten ditugu kloruro, ioduro eta kromato anioiak eta danak 0,1 molarreko kontzentrazioan aurkitzen dira. Disoluzio horri gehitzen badiogu silar nitratoa, hau da, silar ioiak gehitzen badiogu, zer gertatuko da? Silar horrek kloruroarekin eratuko duela silar kloruroa eta agian hauspeatu egingo da, kontzentrazioen arabera. Bardin, gehitzen badiogu silarra ioduroari, gerta daiteke hauspeakina sortzea edo ez silar ioduroarena. Eta bardin kromatoarekin, silar kromatoaren hauspeakina era daiteke. Datu moduan ematen dira disolbagarritasun biderkaduren balioak. Hau da, ematen dira, hemen ikusten duzun moduan, bat silar kloruroarena, beste bat silar ioduroarena eta beste bat silar kromatoarena. Bakoitza lotuta dago disolbagarritasun oreka batekin. Hau da, beti lotu behar dituzu KPS eta berari dagokion disolbagarritasun oreka. Hemen zenbatuta daude 3 disolbagarritasun oreka horiek. Noiz esango dugu eratuko dela hauspeakina adibidez silar kloruroarena. Esango dugu silar kloruroa hauspeatuko dela baldin eta disolbagarritasun biderkadurak, hau da, silarraren kontzentrazioa dagoena ontzian, bider kloruroaren kontzentrazioa uretan dagoena gainditzen badu KS-ren balioa. Balio hauek izan daitezke maksimoak baino handiagoak, hau da disolbagarritasuna baino handiagoak. Orduan guk ikusi nahi dugu gainditze hori noiz gertatuko den. Kontuan izan, kloruroaren kontzentrazioa disoluziokoa finkatuta daukagula. Zein da aldatzen doana silarra gehitzen dugun heinean, silarraren kontzentrazioa. Eta hori izango da, disolbagarritasun biderkadura berari dagokiona, zati 0,1 eginda. Orduan, esango dugu, silar kloruroa hauspeatuko dela, baldin eta silarrak gainditzen badu balio hau. KS bat ordezkatzen badugu 1,7 bider 10 ber minus 10 zati 0,1, horrek ematen du silarra plus kontzentrazioa gainditzen duenian 1,7 bider 10 ber minus 6 molarreko kontzentrazioa, orduan hauspeatuko dela silar kloruroa. Beraz, lortu dugu lehengo balio hau. Orain, esango dugu bardin ia noiz hauspeatuko den, hurrengo gatza. Oso modu antzekoan jokatuko dugu, esanez, silar ioduroa solidoa hauspeatuko dela, baldin eta, hau da, hauspeatzeko, bete behar den baldintza, da, silarraren kontzentrazioa, bider ioduroaren kontzentrazioa, ontzian daudenak, gainditzea KS2. Orduan, silarra plusek gainditu behar du KS2 zati ioduro. Zein izango da orain azkena? Honetarako, agian hobeto izango litzateke
KS-ren egiturak ondo zehaztuta eukitia. Lehengo kasuan oso erreza duzu, KS bat ikusten duzu dala, zilarraren kontzentrazio, biderkloruroaren kontzentrazioa bat-batekoa dalako, estequiometria, KS2, egin duguna, B da era honetan. Orekakin, bakoitza bere orekakin lotuta doa. Eta KS3 izango da, ikusten duzun moduan, erreazioaren estequiometrian hemen agertzen dan bi horrek, behartzen gaitu, hemen berbi bat ipintzera. Eta kromatoa. Orduan, hori egiten ari gara, kasu guztietan orain, eta zilar kromatoaren auspeakina eratzeko, hor geratu gara, auspeatzeko, zer gertatu behar da? Begiratu hemen, askatu behar dozula, idatzi behar dozula, zilarra plus berbi, eta gero askatu beharko dugu, karratu hori kenduta, handiago KS3 baino. Beraz, zilarra askatzen dugunean, zatitzen pasatzen dugun hori, hemen berbi geratuko litzateke hasiera baten, baina oraintze segituan kenduko dugu, errokarratua eginez. Bai, ulertzen duzu, hemen, berbi barik, orain hemen egingo duguna, izango da, errokarratua jarri. Orduan daukagu horrela eta daukagu hau. Segitzen dugu orduan, hemen aurkitzen zein dan gatz hori auspeatzeko euki beharko gendukena, KS2 zatitzen badozu, 8,5 hori zatitzen badozu, bideramar ber minus 7, 17, zatitzen badozu 0,1ekin, ematen du 8,5 bideramar ber minus 16. Eta kasu honetan ematen du zilarrak gainditu behar duen balioa dala 3,32 bideramar ber minus 6 molar. Bueno, lortu ditugu beraz, zeintzu dira zilarraren kontzentrazioa gainditu beharrekoak, gatz bakoitzaren auspeakina ager dadin. Konparatu egiten ditugu balio guztiak, eta lortzen ditugun balio horiek alderatuz, 1,7 bideramar ber minus 6, 8,5 bideramar ber minus 16. Betu zelako txikia den, zilarra joduroa eratzeko zilar katioiak hartu behar duen kontzentrazioa. Beraz, bera da, lehen lortuko duguna, txikiena dalako. Ondoren, etorriko litzateke, txikiagoa baita, hau. Eta azkena izango litzateke kromatoarena. Hau da, balio hauek konparatuta ateratzen dugun ondorioa izango da. Lehen auspeatuko dana izango dana zilarraren kontzentrazio txikiena behar izan duena. Zilar joduroaren auspeakina. Ipini dezakezu horrela auspeatu, hau da, ontzian ondoratu ingo dala. Bigarrena izango da, ikusi dugun hurrengoa, zilar kloruroa. Eta, hirugarrenez, auspeatuko zaiguna, izango da, denetik kontzentrazio altuenera iritzi behar izan dan zilarra, izan da, zilar kromatoa. Eta hori da, zatikako auspeaketa honen ordena. Auspeakinak ondoz ondokoak agertuko direna.